Korrika esango dugu Euskal Herri osoko ekimenik handienetariko bat dela, ez esategatik handiena, AEKaren bihotza da, ez, korrika. Egunon, amets naiz, 23 urte ditut eta ekan permanente naiz, Miarritzeko Gau Eskolan. Fakultatean nintzen eta urte hasiera izan zen, nire Euskal Fakultateko lehen urtea. Etorri zitzaidan klasekide bat eta berak konbentzitu ninduen, Arbonara joateko. Korrika zenez animazio andana bat ziren eta oso motibatua ibili nintzen urte hortan. Bolondrez gisa egiten nuen justuki hori guztia, pixka bat euskara sustatzeko eta baita ere, diru gutxi horren truk, nire ekonomia pixka bat bultzatzeko. Egia esan etzen oso komplikatua nire ikasle biziarekin uztartzea Gau Eskolako klaseak. 105 orduko klaseak ziren, besterik ez, urte bat berantago Miarritzeko Gau Eskolan postu bat atera zen eta nire burua aurkeztu nuen deialdi hortara eta beraz hartua izan nintzen ahozko baten ondotik. 3 eskaintza nagusi ditugu, alde batetik goizeko formatua, astean 6 oren izango liratekenak, gaueko formatua, astean 5 oren, eta gurasoentzako espezifikoa den formatu bat, beraz 3 oreneko formatua, astean beti ere, eta ikastola edo elebidunean diren ikasle gurasoei zuzendua den formatua da. Egunerokotasunean aisialdi puntu bat izateaz gain lagunen topagune bat da. Oso esanguratsua iruditzen zait, talde ezberdinetan aurkitzen diren pertsonak elkarrekin trago bat hartzea, batek urdaizpikoa ekarri eta besteak ogia ekartzea, edo dena delako eztabaida simple eta naturalak edukitzea, biztan dena euskaraz. Korrika izango dugu Euskal Herri osoko ekimenik handienetariko bat dela, ez esategatik handiena, jende euskalduntzeko baliagarria dena eta biztan dena AEKaren bihotza da, korrika. Horrekin finantzatzen baitira hein handi batean ikasketa eta irakaskuntza material guztiak. Iaz zoritxarrez ezin izan genuen korrika burutu eta aurten zorionez 22. korrika edizioa izanen dugu. Hitzekin lemapean burutuko da, hitzetatik ekintzetara pasatzea du xede AEKak aurten. Permanente bezala biztan dena, korrikaren parte hartzean jarduten dugu, permanente guztiok, baina herrigintza egitura batetik partitzen girenez, eta hori baita gure xedea edo gure helburua, jendarte anitzari parte hartzearen gomita zabaltzen diogu, pertsona bakoitzak Gau Eskolen bidez parte hartu dezake, bai antolaketan eta bai korrika egunean bertan. Aurten, 22. edizioa, Amurrion hasi eta Donostian bukatuko da. Martxoaren 31-tik apirilaren 10-era. Edizio bakoitzean bezala, korrika kanta aterako da. Beraz, egon adi!